ama berriz ikusi zaitu hiru ama. Tira kantu hau atera zenean hitz egin genuen azkeneko aldiz berarekin, baina gaur ja disko eta guzti dator, cada vez que te veo lo entiendo, disko orkestera dator. Amaia, Miranda, kaixo, Amaia, zer moduz? Kaixo, Iker. Bueno, hemen Bilboko estudioan elkartu gara eta Bilboko estudioaren fantasia guztia ezagutzen ari zara eta ari naiz. Guztia gertatzen denean gertatu egiten da eta horrela hartu behar. Zenbat aldiz gertatuko zizitaizu zuri horrelako zerbait, ez? Teknikoki uste... Hainbat alditan, baina bueno. Grabaketaren batean sekula? Liadan dirik ez. Osea, bai izan dut ekoizten, beste baten diskoa ekoizten sentsazioa ez dugula ondo grabatu, baina gero ez da hori gertatu, osea, momentuz sortea izan dut. Bueno, behintzat, ez? Behintzat. Eta eutxi, hori ere garrantzitsua da. Eta, bueno, kasu honetan zu ekoizle batekin ibili zara, Nacho Murrekin ibili zara. Nolakoa izan da esperientzia? Oso esperientzia polita. Bueno, azteko, bere proposamena izan zen diskoa egitea, nik bai esan nion, ezagutu ginen beran ere ordezkoa zelako Gorka Urbizuren biran, eta hor musika partekatzen eta proposatu nion ea, nire kantaren bat biok batera ekoiztea nahiko balu edo, eta berak esan zidan, bale, disko bat egingo dugu. Iraia ondo daukat disko bat egiteko. Eta orduan, karo, niretzat izan zen reto izugarria, bai banituen kantak, baina normalean nik egiten ditut diskoak, kanta sorta bat daukat, eta orduan argazki bat egingo diot, sorta horri, eta momentu honetan, bai banituen pare bat, baina ez nuen sorta osoa. Eta orduan hasi nintzen konposatzen, iraiarako. Eta pentsatzen nuen ez nintzela helduko. Orduan, bazkenean, hor joan ginen etxe batera, gitarrekin, mikroekin, hainbat gauzekin, eta esan genuen, musika egingo dugu, ez dakigu disko bat izango den, eta, bai, disko bat zegoen, eta oso polita izan da, horrela egitea, ez ginelako disko bat egiten, ez geundelako disko bat egiten, eta orduan, beste gauza batzuk gertatu dira nik uste. Bai, gertatu dira, eta galdetu beharren gauzatako bada, ea dena toki berean grabatuta dagoen. Ez, bai dago nik uste 3 kanta ezik, dena bai grabatu genuen hor etxe batean. Baina gero, astea amaitu zen, eta bai ikusi genuen disko bat geneukala, eta zegoen kanta bat, zela Entre mi sangre y el llanto. Entzun genuela egun horietako toma, eta ez geunden guztiz pozik. Eta orduan joan ginen Bartzelonara, bikera, Fonderola estudio batera deitzen dela, estudioa dela berez ia etxe bat bezalakoa, dago hor estudio eta etxe baten artean, eta han grabatu genuen Entre mi sangreren jantoren toma ona, geratu dena diskoan, eta ere A las mías kanta, ez zegoela eginda Iraian lehenengo tandan. Ados, soinu aldetik eta ikusten delako, ez? Badora aldaketatxoren bat, eta... Eta viniloan dagoena ere, lo que pasa es que te quiero, ez dagoela plataformatan, hori da mugikorreko audio bat nire etxean grabatuta, bai. Bueno, entzuten da alako rever moduko bat, lehendabizeko kantu horretan, bi hautsak kolpe batzuk ere bai, perkusio pixka bat ere bai, eta gero gitarra atmosferiko batzuk ere bai bukaeran. Grabatzeko modua aurreko diskoetako desberdina izango zela ulertzen dut, ezta? Bai, hori izan da aldaketa nabarmena. Niretzat, beti izan dut, alderrikatu dut diskoak igual horrela grabatu behar zirela, tipo zuzenean, toma bakarrean, gauza pare bat gehituta, baina hori saiesten edo, eta justo diskonetan hori guztia desmontatu egin dut. Beti niretzat emozioa da importanteena eta bestiak emozionanteak izatea, baina deskubritut horretarako bide ezberdinak daudela, hori ere Natxoren ekoizpenarekin eta beren lanarekin oso importantea izan da. Eta, ere kura de humildad, no? Ikustea, zu pentsatzen zenuela bide bat zela bide ona, eta gero, ikastea bide ezberdinak egon daitezkela gauza bera lortzeko edo. Espero dut, lortu izana, baina. Diskoari izena ematen dion kantuak ematen dio jarraipena, lanari berari. Bentzongo dugu hasieratik, cada vez que te veo lo entiendo kantua.
Gordien entzuten da gitarra, hemen bai ez dago lako artifizio berezirik, baina jakin eduana da, ea Argentinatik ekartzen duen gitarra hura dagote den. Nik uste baietz, baina ez dakit ze biak eraman nituen, hau eta badauzkat bi, gitarra klasikoak, eta biak zeuden, eta hor egon ginen hautatzen, ze kanturako zein erabili, eta ez dut goratzen, nik uste baietz dela gitarra zaharra bai, honetan. Bueno, gero, entzuten da dugu kilker moduko bat entzuten da. Bai. Kilkerra da? Bai. Horrek esan edo gauak harrapatu zintuzte. Hori da, bai, grabatu genuen, hau izan zen lehena, grabatu genuen lehena, izan zen lehenengo egunean, hor, heldu ginela etzera, eta karo, dena montatu tal kual, azkenean, claro. Gaua egin zen, eta, bueno, esan genuen, pare bat toma egingo ditugu, eta bai, momentu horretakoak dira kanta hau eta ternura. Ere instrumentala. Bai, horrela leioa irekita eta horregatik entzuten. Bai, den eta leioa zabalik dagoela hori. Bueno, beste batzutan ez da leioa zabalik, baizik eta kanpoan gaudela. Osa, kanpoan grabatu nuen. Hori. Bai. Entzuten direlako hainbat gauza eta, bueno, hori aipatuko dugu. Cada vez que te veo lo entiendo, kantu hau hartu daitek ez dakit, Zuk esan zen idan, pixka bat dela titulua dela leitmotifan ala ez? Kantu honek edonorentzako balio du, hau da, maite duzen ezen pertsonarentzako, bakoitzak bere bidera eramango duen kantu bat da, ezta? Bai, azkenean diskoa hori buruz hitz egiten du, osea, maitasunari buruz, eta, bueno, nire amaren kantu bat dago, nire lagunentzako kanta bat, bueno, joango gara saltzen igual, baina, claro, esaldi hau esaten du no sé lo que es el amor, pero cada vez que te veo lo entiendo, hori, hitz egiten du hitzei buruz, ezta? Ze batzutan esaten dugu maite zaitut, edo maitasunari buruz hitz egiten dugu, eta hitza ez da maitasuna berez. Baizik eta pertsona horrek egiten dituen gauzak bai da maitasuna. Orduan hori da, ez dakit zer den maitasuna, baina ikusten zaitudanean, ulertzen dut. Esan duzu, amak di hori lotuta esan duzu, ez amari egindako kantu batero badagoela, idatzi dizute ama eta alaba eta ingurukoek, esan dut, batzuk bakoitza bere perspektibatik kontatu dizute kantua nolako izan den. Noski, eta bueno, nire ama dago super emozionatuta, bera entzat izan da oso polita. Berez, nire aitona monak, amaren partez, Kantabriakoak dira, eta ama hasi zen euskal dantzak egiten oso txikia zenean, izen aldatu zuen ere, eta bueno, eta euskal kulturarekin oso maite mindu zen pilo bat, baina bera ez du euskara oso ondo hitz egiten, eta beti animatzen nau, eta zaten dite, euskaraz idatzi behar duzu, eta bere kanta euskaraz egin nion, eta bueno, oso elkarrizketa politagatik etorri zen kanta, eta bueno, momentu familiar polita sortu du kanta hori egiteak. Ze horrek esan dugu bezala, cada vez que te veo lo entiendo, honek unibertsaltasun gehiago hartzen du, akaso ez, edonora begira sor dezake, baten batek akaso bere animaliari begira ere, ez? Ze hortik ere badago. Baina esan dugu, ez, kanpora atera zinela, ez, grabatzera, eta hori bolero de platan nabaritzen da, txoriak entzuten dira. Txori desente. Egun eguzkitsua zen? Bai. Hori etxe kanpoan grabatu genuen, montatu genuen hori aulkitzo bat, mikroak, eta eta bueno, gero gehitu genuen beste mikro bat pixkat urrunago, nire txokotik urrunago edo batzoriak harrapatzeko, eta baina zuzenean gertatu zen gauza guztiak daude hor, Bueno, jotzeko modua, gitarra jotzeko modua. Aldatu duzu aurrekotik ona zerbait, zure ustetan? Hori igualzuk esan behar didazu. Nik ez dut nabaritzen niretzat da... Nik aldetu egiten dut bada ezpada. Ez dakit niretzat dena dago pixkate unibertso berdinean edo. Baina, bueno, esan, zuretzat aldaketa egon da? Hemen badago, ez dakit, ez? Hemen kantu horretak justu hauskortasun bat nabaritzen delako, ez dakit, orokorra, eta gero indartu egiten da, ez? Badagoelako indar bat, indarra gitarra klasiko batetik egiten da, baina bi gauza badaude, gero kanturen batean, beste gauzaren bateta entzungo da, ez? Baina gitarra klasikoa jotzeko modu hori bada oso zurea, ez? Hor badago, eta nik uste dut, entzuten duenak, ulertuko duela. Hau bolero bat bada, baina bolero bezala ulertzea askotan, gitarratik bakarrik, kosta egiten da. Horretarako zara egin behar da, klasikoko gauza gehiago entzun, ez? Hori ere garrantzitsua izaten delako. Entzengo dugu zati bat. Mi
arte. Hor, galdetu nahi dizut, behatza joan zait eta. Azken zati horretako agudoiek nola dauden lortuta? Harmonikoak. Bai. Bai, dira gitarraren harmonikoak, hori jarri behar duzu atzamarra hor zokaren gainean, esku ezkerra. Eta da bakarrik, tipo atzamarra momentu oso txiki bat jarri hor zokaren gainean eta kendu, beste eskuarekin jotzen duzun bitartean. Orduan da teknika pixkate ezberdinagoa edo. Ze klasikoan harmonikoak lortzearena komplikatuagoa izango dela iruditzen zait, elektriko batean nahiko... Bueno, bai, nik uste, bai. Belarrira, ez dakit. Azkenean niretzat gitarra klasikoa da nire etxea, orduan errazago egiten zait, baina bai, igual azten bazara, igual zailago izango da bai. Bai, irudipena da, akustikoetan eta ikusi ditugulako, edo ez metalagoak, ez nailonarekin lortzea pixka bat, akaso komplikatuagoa izan daitekeela. Bueno, entre mi sangre y el llanto, jantzuten ari garena Gloria Fuertes. Zergatik hautatzen duzu Gloria Fuertes? Jo, claro, gauza da, kanta honetan, badagoela bertso bat, diola entre mi sangre y el llanto, hori da Gloriaren bertsoa. Berez diskoa deitu behar zen Lo que pasa es que te quiero, dela Gloriaren poema honen bertso bat. Eta justo, ni Gloria pilo bat miresten dut, niretzean asko egonda beti, txikian nintzenean irakurtzen zidaten asko, bere umeentzako poemak eta gero urteekin, joan naiz deskubritzen bere poesia heldua edo. Eta pilo bat gustatzen zait. Nik uste ez zela izan hain, ez da ezagutzen hain beste, umeentzako poesia baino, momentu batean regimenerako inkomoda zelako eta aldarrikatu nahi dut bere lana ere eta nire toki txikitik edo. Eta hori, deitu behar zen horrela disko eta justo niretzean dauzkat bere liburuak, eta ikusi nuen bere liburu bat horrela deitzen dela, eta izan zen, ezin daiteke horrela deitu. Baina, bai, hor dago bere bertsoa inspirazio asko, bera dauka maitasunarekiko oso begirada polita, hor maitasun aldarrikatzen zer politiko bezala, ze aldaketak eragin alditu, ez da? Beste era batean begiratzen duzunean, maitasunarekin begiratzen duzunean, eta orduan, hori, minespenaren aldetik, batean Natxoren idea izan zuela goiz batean, ostras, eta Gloriaren nahotza jartzen badugu, eta justo, berak hasi zen frogekin, eta hor jarri zuen pixkate aboleo, eta jauzi zen tokian geratu eginda. Eta gauza magikoa gertatzen dira, bere ahotsak esaten dituen gauza batzuk, da tipo, justo hori hor esatea, ze emozionante. Izan da, kasualitatea bai. Instrumentu bat ere gehitu diozue. Ze instrumentu da zehazki? Mandolina. Mandolina da, badezpada. Bai. Hau zuzenean grabatu genuen gitarra eta mandolina, ahotsa bai dago aparte grabatuta, baina bai zuzenean grabatu genuen, ze hau izan zen Natxo eta biok jo egin genuen lehenengo kanta, ze joan nintzen Madrilera kontzertu bat egitera eta gonbidatu nuen, eta hor, beste diskoko kanta bat egin behar genuen, eta justo erakutsi nion, kanta honek hau konposatzen nago, eta zen zian, venga, jo egingo dugu, eta da kontzertu horretarako egin genuen arreglo bera diskoan, ze gustatu zitzaigun pilo bat. Bigarren ahotsa, hor bi ahots daude, eta bigarren ahotsa hor bai lanketa bat egin duzula. Bai. Ze harmonizazioan eta Gloriaren ahotsarekin kontraste egin beharko zuen. Momentuan, hau ere, bapatekotasunean etorri zen, esan edo, zuk lehen da biziko melodia zenuen eta gero etorri zitzaizun, edo buelta asko emandakoa da. Ez momentuan, bai, hor genuen estudioan eta grabatu genuen hotz principala edo, eta nik hor argi ikusi nuen koro batzuk behar zirela, eta bai, eman genion alrek, eta gauzak probatu, eta hau geratu egin zen, bai. Begira nola diren kontuak. Hala ere, ez dakit mezua hori ote den kantuarena, edo hori esan edote zenuen. Hau da, minak min, bakoitzak mina izan arren, minak egon, elkarrekin egotearena. Ez dakit hortik ote zegoa zure mezua, edo zer nahi zenuen interpretatu Gloriaren hitzetatik. Ez dakit, justo kanta hau da maitasun kanta, maite minduta egotearen energia polita horri buruz dio. Bai dago ere, justo pasadan urtean irakurri nuen Tatiana Tubelebek idazlearen El verano en que mi madre tuvo los ojos verdes, eta
liburu horretan badago zelai baten oso irudi polita, momentu batean zelaia zeharkatzen dutela ama eta semeak. Eta zen tipo, eta badago beste poema bat, ere Amalia Bautistarena, ez dakit nola esaten duen memoriaz, baina badio zeo zer tipo dime cuál es el puente, ¿no? Que nos separa y yo lo cruzaré. Eta orduan da pixkate ikustea, besteari hurbildu alzarela beti, ezta, badago bestea eta bazaudezu, eta erdian badago zeo zer ez dakidala zer den, baina oso potentzia izugarria daukala besteari hurbiltzearena, eta ulertzea bestea beste izateko era bat daukala, eta, bueno, pixkate generosidade hori ez dakite azaltzen naizen, baina, bueno. Bai. Horri buruz doa, eta bai, maitasunaren energia politori gauza honetarako erabiltzea, ez dakit. Gero ez dizut galdetu lehen, baina Bolero de Platari buruz ere galdetu lehen nizun, ean hori idatzita dagoen. Ze asko balio duela esateko balio du kantu horrek, ez du norbaiti, baina ez dakit baten zenuen buruan hori idatzi zenuenean. Bai, badago, baten... Baina hor geratuko da, ez? Hor geratuko da, bai. Baina gustatzen zain, nik uste polita dela entzuten duzunean, zuretzat izan aldela kanta, ez? Bai. Bueno, guazen urrengora, Canción de la Juventudera, zor entzuten da, soinu desberdin bat. Bueno, horren zuten da, ez dakit, euriotxa den, zer den, grano moduko bat hartzen du kantuak hasieratik, txoriak entzun aurretik hor kontatzen zara, ez dakit, aizea zebilen? Aizea da. Bai, eta grabatu genituen zuzenean, jarraian Bolero de Plata eta gau, set berdina, etxe kanpoan, gainera Bolero de Plata geratu zen lehenengo toma, eta honekin ikuste baita ere ez dakit. Eta hor, etxe kanpoan izan zen, orduan, aizea zebilen hemen, honetan, bai. Canción de la Juventud izan adu, zer da, aspaldi idatzia delako? Ez, hau, idatzen nien pasanko diskoan, egin genuela bideoklipa Serafina Ventura eta Felix Armengolekin, asteburu izugarri polita izan zen, haiek ni baino 10 urte gutxiago dituzte. Ados. Eta orduan niretzat haiekin egotea izan zen bizitzako momentu horrekin konektatzea berriz, 20 urte dituzula, daukazula dena egiteko oraindik, eta haientzat izan zen kanta. Bueltatu nintzen Bartzelonara eta bai, horregatik. Oso klasikoa lehen zatia bat, ez oso gitarra klasikoko zatia esan duguna, ez? Akaso oraindik ere kultura esente falta zaigu gitarra klasikoiak entzuteko, ez da, maia? Ez dakit, nik hori, karo, ez dut nabaritzen azkenean, bai gitarra klasikoa ikasi nuen, baina duela urte asko, ez dudala repertorio klasikoa jotzen, ez da entzuten ere. Eta orduan, igual bai hortik ateratzen da oraindik, baina klasikoa kontemporanean erakarrita, gareki erakarrita, baina teknikak eta hortik ez. Eta horretik esaten honen, akaso gu hemen Euskal Herrian diot, Katalunian pentsatzen du beste gauza bat izango dela, hemen oraindik ere badaukagula zer ikasi. Karo, Katalunian gertatzen da, egon direla Toti Soler edo Feliu Gazul edo Pau Figueras gero, egon dela hor gitarrarekin tradizio handia,
Baina, bueno, hemen daukagu, eukegin un Iparragirre, eta badago ere hemengo tradizioa ere, eta bueno, ez dakit. Nik azkenean, nik uste musika entzutea, edozein generokoa gauza oso importante eta beharrezkoa dela, orduan, ez dakit, ez dut aldarrikatzen klasikoa edo, ez dakit, bakoitzak. Aldarrikapenetik baino gehiago nion, hori ez, askotan, kostatzen zaigula ez, pop kulturetatik aldentzea, eta jazera akaso jende Euskarrian urbildu dela, akaso klasikoagoak diren soinuetara, ez, ez dakit. Ganberako musikara bertara, ez gaudela ohituta akaso hainbeste gerturatzera, zerbait, ez dakit, kultuzko, bai. Ere, adibidez, musika egiten dela Euskaldunan, edo abau operarekin dagoen kultura, nik uste, badagoela ere. Egon badago, baina kaso ez, jaso egia ikusten dugula, Amaia Miranda ez dela ikustera joate da, ez, akaso errezago egingo zaigu, esan duzun abaora, ez, gerturatzea baino, eta Bai, bueno. Eta hor gauza interesgarria galtzen ditugula bidean, ez? Hori da esan nahi dudana. Bai, ere, bueno, momentu bakoitzean musika ezberdinak ezakit, ere gauza natural bat dela iruditzen zait, ezakit. Baina nik hemen gitarra honetan ikusten dut gehiago folk tradizioa edo amerikarra, klasikoa baina bueno, ezin dute desegin ikasi dudana edo ere hor dago. Ez folk amerikan hori, ez dakit. Hainbestetan Euskal Herrian ere hainbestetan aipatu den, ez? Pitxiger esaterako, ez? Zenbat aipatu den. Bai. Referente garbi bat izan den Euskal Herrian. Eta eskuetan hor badaude bi teknikak uztartu. Esango du, teknika bat, beste tradizio batetara eramaten, ez? Bai. Eta kantu honetan hemen garbi entzuten da. Bai, eta adibidez nengoen pentsatzen, justo iraian egon nintzen jotzen Benito Lertzundiri egin zioten omenaldi batean, eta hor, bere musika entzundan eukan, baina ez igual astertuta edo analizatuta edo ikasita, eta hor dago oso gauza, oso inspirazio polita ere, gitarra jotzeko era honetan, ere, hor dago Angeluntzu, ikuste dela referente izugarria, eta badaude, ezakit, nik uste gitarrista dezente eta izugarria daudela Euskal Herrian ere, eta, Bueno, hemen soinua garbiagoa eta sakonagoa bezala da. Ezakit, posizioa aldatu ote zenioten mikrofonoari, nola izan den emaitza hori, desberdin entzuten da. Bai, kanta hau, bi gitarrekin gratuta dago, ez zuzenean, gitarra bat lehenago eta gero bestea, bai da gitarra klasikoa, baina bestea da elektrika, kajasko elektrika bat, hor oso baju, nahazketan, baina biak batera, eta horregatik entzuten da, hain arraro edo ezberdin, bai. Ze gitarra moto izan da, kasekoa, baina bakizu, ze gitarra izan den? Una Kai, bai da modeloa. Nik uste Kaiarekin grabatu genuela. Zera mando zen dituzten enbeste. Bai, nik uste hau, Kai izan zela, baina, bueno. Bueno, bizipoza, ez dakit ala dagoen, aur jaio berri bat idatzia dagoen, edo aur jaio berri baten ametxetan idatzita dagoen. Beitu, abesti hau da Gorkarentzat, eta Gorkaren lantalde osoarentzat, jaio berri hori da zen bira, idatzi nuen biraren lehenengo astean, hor horko bizipenekin eta emozioarekin ze oso topaketa polita izan zen musikaren aldetik, oso konexio polita euki genuen bostak, geunden musikari bostak, eta ere lantaldearekin, ezakit, oso momentu polita izan zen, eta izan da, bira osoa, eta horri buruz hitz egiten du kanta, bai. Horregatik, abasti batean denbora geltitzeko, 14 taupada, 14 ginen hor lantaldean. Egira, ona. Espero ez dago tokitara eramaten gaituzu, kantuekin ere. Bueno, eta noto deskererse datorren momentuan, badator beste aldaketa bat.
galdetu behar dizudana da, ea ze gitarra dagoen erabilita, ea, zut bat baino gehiago baduzulako, baina Fender bat bada, ez da? Bai, hau da Gibson, da 355, bai. Begira, Fender soinua du. Bai, Esango izu zergatik. Kartzen duelako burura Jeff Buckley. Soinuan. Eta zekin puntu bat badu, eta... Bueno, arek uste dut, zekit jazzmasterrak edo jaguarrarekin jotzen zuen. Ez telearekin, begira ez, kantu justu. Grace telearekin uste dut. Bai, ez Gibson 355, bai. Ez da nire gitarra, Natxoren gitarra, baina nik jo egin nuen. Berak hor pedaleraren soinuarekin hor egon ginen biak, baina bere soinutik abiatuta edo. Baina ni naiz jo egin nuena gitarra, eta bai. Eta pedal kombinazio handia du? Badauka oktabador bat, eta bai, badago fuzz pixka bat, eta reberra ere, bai, badauka gauzak, bai. Zer garrantzuten den soinua oso berezia da. Bai. Oktabadore bat, ez nuen esango. Bai, hor estribillo eta, estribillo, bai. Bai, zuretzako estribilloak diren horietan, ez? Hori da. Ostras, mira, ze gauza bitxiak, soinua hori ez, badiru askotan gitarra bat sartzen duzu, eta egia da, segundaze gitarra, segundaze amplifikagailura sartuta, berak dituen konfigurazioekin lortu daitekeela. Bai. Baina hemen, Nacho egon da tartean, eta zutan, bien artean. Oso frikia horrekin, eta pillo bat irakatzi dite, horrekin, bai. Egira, eta pentsa, niri engainatu didala belarrira, ze esaturen nahiko garbi, ez? Fenderaren zerari, baina begira, eta utxe egiten gustatzen zait, ze ikasi egiten da. Claro, hori da. Ikasi egiten da. Bueno, no todo es quererse, maitatzez arago bada bizirik, ez? Ez dakit horra purketa bat dagoen. Bai, erlazio bat apurtzen denean, berdin zaite erlazio mota, laguntasun erlazioa, bikotea edo familiako erlazioa edo. Nik uste polita dela hori maitasunarekin egitea, ez? Osea, ikustea, erlazio hori ezin dela mantendu, baina hori onerako izatea, ez mantentzea onerako izatea, eta prozesua maitasunarekin egitea, bai. Eta horri buruz, bestia. Ados, eta aurreko diskoari referentzia bat ere egiten diozu? Bai. Bai, ze esaten duzu, espero que brilles. Bai. Bai, tu. Ez zinen kontziente? Ez. Gustatzen zaitze, bai, esaten, cuando me marche espero que brilles, eta esaten, mientras vivas brilla, ez? Eta hori da oso barneratuta duzu kontzeptu bat dela. Bai. Egira, hau da, bestei ona desiatzea, ez da? Hori da, bai. Horrek asko esaten duzutaz ere. Bueno, a las mías, hor, soinu ambientala entzuten da desente, ez dakit, karo, esan duzu, Biken grabatu zenutela. Bai, hau Biken, Fonderola estudioan. Bai, itxasoa dirudi dago. Bai, zea. Horregatik? Zegoen kristo nahize, eta ireki genuen estudioko atea, hor barruan dago grabatuta, estudio barruan, baina zegoen hainbeste izea, osea, atea irekita sartu zen pillo bat. Begira. Bai, mikro hauekin, bai, sensibileak dira, nahiko sensibileak dira, eta orduan, hartzen dute, bai, gertatzen den gauza, edo zen gauza. Entzongo dugu, esaten dut, entzulek ere nire sentsazio bera duenik itxasoa entzun dudalako. Eso bolita, baitu. Bai. Gracias a las mías que me han elegido y que yo vuelvo a escoger. Behatzen abiadura. Abiadura altuan zoaz. Abiadura? Behatzena. Bai. Behatzena. Ez dira geratzen. Eta kantua ia diskoko luzenetakoa da. Bai. 2 minutu eta 40, behatzen mugitu eta mugitu eta mugitu eta mugitu. Bai. Erdoiak kendu behar da, Bai, azkenean batzutan gauzak badirudi oso zailak direla,
eta ez dira hain zailak. Osa, niretzat horrela jotzea da oso naturala, eta azkenean eskua ez badaukat entziorik, da tipo, ezakit, niretzat da hitz egitea bezala, baina bai, ulertzen dut kanpotik igual, bai. Bai, izan zen, berez, udan egon nintzen Aviñon, da Kataluniako herritziki batean, eta bertan egiten dute, musika kurtso bat, oso polita, eta hor gitarra ikasleak nire Será Mejor kanta egin genuen haiekin, eta zaten zirten, que no llego hasta el final, horregatik. Eta bueno, hor egon ginen lantzen, bai. Teknika erakusten ez da. Bai, hori da. Ze hori ere, kasi egin behar da. Bai. Esfortzu bat eskatzen du. Zein instrumentuk, baina, hori nahiko nabarmen entzuten zen. Eta hau bai dago zuzenean hau eta gitarra biak batera ere, bai. Lagunei eskenia. Bai. Karo, gauza da, bate baino gero esan gazizu, baina nago lagunei. Nongo? Karo, Katalunian egin dituzunei, Euskal Herriko. Karo, hori klasiko bat izaten delako. Ja, baina zeini. Bueno, mundu esan zehar debezkadan lagun minentzat da kanta, bai. Eta entzuleari ere bai. Hori da, bai. Azkenengo zatitzo hori, bai. Entzuleari ere eskaintzen diozu. Bai. Ez dakit, nola bizi duzun entzulearekin duzun harremana, diskotik diskora alderik nabaritu duzun, jende gehiago gerturatu zaizun, ez dakit, Katalunian akaso ezagutzen zintuzten zirkuituan eta gehiago orain Euskal Herrian gertutasun hori sentitzen ari ote zaren. Bai, Gorkaren biratik oso polita izaten ari da, jendea hurbiltzen da, edo igual Gorkaren kontzertu batean ezagutzen naute, eta gero etortzen dira nire kontzertutara, eta ere Instagramen bidez mezuak, eta oso zoriontsu sentitzen naiz, eta pilo bat eskertzen dut azkenean egiten dudana, zentzua dauka jendea dagoelako beste aldean, eta nabaritzen dut diskoa heltzen dela, jendea emozionatzen dela, eta bai, oso polita izaten ari da. Zer garrantzitsua da, entzulerik gabe. Bai. Piskat komplikatzen da hemen guztia. Bueno, segitzen du aurrera diskoak, Ojalá pudiera saber kantuarekin, eta Ojalá pudiera saber horretan, ja distantzia hori nabarmen utzi duzu, ez? Ze gitarra distantziara dago, ahotsa bitan grabatuta dago, ez? Bai, dauka historio kuriosoa, bai. Kanta hau diskotik kanpo geratu behar zen. Ez genuen argi ikusten, eta batean nioan nintzen etzea bipizu zituen, eta eskaileretara hor frogatzera gauzak, eta natzok zegoela egon gelan, entzun zuen, eta le dio al rek. Orduan, hor atzean entzuten dela, naiz ni eskaileratan edozein gauza frogatzen, abesten eta jotzen batera. Eta karo, gero, natzok erakutsi zidan, behitu entzun hau, zentzua dauka, polita dago, eta horren gainean grabatu genuen ahotsa. Horre, hain gertu entzuten dena ahotsa, bai. Eta ez dago pianorik, ez da? Ez. Badirudi momenturen batean, bai. Piano soinu bat duzera sartzen da, eta gitarraren izango da. Bai, kurioso da, esan didate, gehiago. Eta ez da gitarra, bai. Gitarra hor super urrun, bai. Bai, hori astutzen zaigo, pianoa perkusiboa denaren sokazko instrumentu bat. Claro, hori astu egiten zaigo, askotan, ez? Eta horre lortzen direla olako kontuak. Ez dakit, noren begiez ari dote zaren, ez begiara batez ari zara. Ez dakit zu ispila horrean ari dote zaren kasu honetan? Ez hau da, mundua dagoen egoerari begira, edo, horri buruz doa kanta. Pasaban biran egin nuen kanta bat bakarrik zuzenetan jotzen nuena, Gazako konfliktuari buruz, genozidioari buruz, eta ez nuen grabatu nahi, bakarrik nahi nuen hor kontzertuan egotea, eta oso abesti, oso kanta gogorra zen, gertatzen ari denaren arira, eta horri buruz hausnartzen, nire konklusioa orain da, gauzak aldatzeko esperantza beharrezkoa dela ere. Jendea mobilizatzeko esperantza behar dela. Bakarrik ikusten badugu okertasuna eta hain ez dakit edo violentziarekin animatzen badugu horretara,
ez dakit, nik ikusten dut esperantza beharrezkoa dela aldaketak egiteko eta maitasuna behar dela aldaketak lortzeko eta hortik abiatuta kanta hau, bai. Ojalá pudieras saber qué importante es la esperanza. Si una sola luz resiste en tus ojos. Eta ez dela engainatzen konturatzeko hor dago, hori da, ganantzia eman diola Natxok topera, ari zela nola ere, ez, traizio txiki bat egiten. Bai, eta gero, bueno, nahazketak natzorenak dira ere, eta masterra da Jeba Kadrinena, Jeba Kadrik egin ditu, bueno, Boni Berren, Bjorken, eta bai, pentsatzen genuen ezin zela posible berarekin lan egitea, bera da emakume egipziarra, New Yorken bizi dena, eta bai, erantzun zuen baietz, eta berak ere eman zion hor garantzia gehiago, eta orduan are gehiago ateratzen soinua, baina a mi me gusta que suene así, bai. Bueno, ternura kantua, bueno, saretan eta entzuten duenak hau entzuko da azken kantu bezala. Azkeneko jartzeko baimenik emango didazu gero? Bai, noski. Ados, nik galdetu egiten du badez. Bai. Ternura, samurtasuna tresna politikoa da. Nik uste baietz, bai. Ez dakit, nola laburtu hori, baina bai, oso beharrezkoa. Bueno, Zaharak bere diskoan horri buruz pilo bat hitz egin du. Eta bai, niretzat hor biak batera doaz, ez? Samurtasuna, maitasuna, gauza bera da. Azkenean, batzutan pentsatzen dugu aldaketa politikoak handiak izan behar direla eta izan behar dira. Baina zure erlazioa aldatzen baduzu, zure inguruko jendearekin eta eguneroko jendearekin hor ere politika izugarria egiten da. Eta bueno, hor gauza hauek biak hain presente egotean eretzat oso importantea da, bai. Bueno, edizio fisikoa, karri diguzu gainera, dotore askoa. Argazkia nork egin dizu? Carla Perez baz egindakoa, bai. Bera Mourn taldeko gitarra jolea da, eta bai, oso lagun mina. Beltza eta gorria zergatik aukeratzen dituzu? Kasualitate bat izan da. Osea, nire musikan bezala, gauza asko. Bai, egin nahi genituen argazkiak kanpoan, zelai batean, hori zelaiari buruzko referentzia horrekin, eta bueno, euria egin zuen, saiatu ginen 4 egun ezberdinetan egiten, eta guztitan euria, eta azkenean nire pisuan egin genituen Bartzelonan, eta hor ni neukan tipo argilaranja bat, eta berak filtro batzuk, eta egin genuen horrela, bai, osea... Kasualitate hutxez. Bai, kasualitate hutsa. Biniloa nola eskuratu daiteke? Dendetan dago, adibidez Bilbon Power Recordsen badakit dagoela, eta denda Generaletan ere, eta gero Hidden Trackeko web horrian, edo niri ere pribatu bat idatziz Instagramen, baina bai, hor Hidden Tracks da zigilua, eta bere web horrian erraztasunez, gainera dira super azkarrak, osea, eskatzen duzu, eta 5 egunetan edo heltzen zaizu, osea, Eta kontzertuak ere izango dira. Hori da, bai, kontzertuetan ere. Hori garrantzitsua, hori izaten dira zuzenekoak. Noiz izango dira? Berez abiatu zen. Bai. Esango du, Artiumeko ura izan zela abia puntu. Gero uste dut, asteburu honetan berez izan bertzen nola, baina guraldiak suspenditu zuela. Bai, hori da. Euria badabil dizko honetan. Bai, eta bai, gero daukat beran katakun azaroak 9, hemen Euskal Herrian Gernikan azaroak 21, azaroak ez abenduak 21, barkatu, da Badaban Donostian abenduak 28, Elizondon abenduak 27, eta Bilbon otsaiak 5.
hauek dira hemen Euskal Herritik, gero Katalunian lehan ere hengo dira, eta... Baten joan nahi badu Kataluniara ere txangoan, ez? Bai. Modan jartzen ari den kontu hori. Bai, Bartzelonan El Molinon egiten dugu azaroak 30, hori izango da Bartzelonako data. Bai. Euskal Herriko jende asko mugitzen da bapatea. Bai. Eta horrelakoetan gertatzen dira. Beira, Maia Miranda dago. Aste buru harti. Akaso joango naiz, ez? Bai. Etorri. Bueno, azken kantua, lo que pasa es que te quiero. Ez dakit hau bikoteri eskenita dagoen. Bai. Baina ala ere, hori baino gehiago, nik nabarmendu nahi dut. Berriz ere Gloria Fuerte aipatzen dela. Bai. Gloria Fuerte fuerte etorri da. Bai, fuerte etorri da. Hau, berez, konposatu nuen disko amaitu ondoren. Osa, diskoa ja genuekan nahaztuta eta amaituta. Baina kanta hau atera zitzaidan edo. Eta, hain hurbil zegoen, hain diskutik hurbil, ze Gloria dago hor, erabili nuen, gainera, kanta hau atera zen hor momentuan, beste kanta batzuk landu ditut diskonetan, prozesua pixkat ezberdina izan da, eta eren atzorekin ekoizpenean banatzok esan dit, zergatik ez du aldatzen parte hau, eta hori niretzat izan da lehenengo aldia, baina kanta hau dago, berez da mugikorraren audioa, borradorea bezala grabatzen nengoela, hori da geratu dena, eta hor Gloriari buruz egiten dut. Bai, ze onda oso presente. Bueno, hori entzuna zutziko ditugu entzulak, Amaia. Mila esker. Hau egongo da bakarrik viniloan, hori. Eta bai, dan ere era eskertzeko ere, nik uste esfortzua dela viniloa araztea, eta dan ere eskertzeko era, bai. Hori, entzulak orain aprobetxatu, gero viniloa eskuratu, eta zuri, eskerrak, hemengo abentura honez. Zuri, gomidatzea gati berriz, plazer bat. Eskerrik asko. No sé cómo explicarte que una mesa es una mesa y nada más, que la realidad no es tan compleja, que una mesa es una mesa y nada más, y no me cite esa gloria que en su poema piensa mesa y dice sí, porque sé que habla de otra cosa, que una mesa es una mesa y nada más. No sé cómo explicarte que una silla es una silla y nada más. Si te quiero y te entiendo cada día en esta silla y aquella es mesa y nada más. Si te quiero y te entiendo cada día en esta sí y aquella es mesa y nada más. Eso era el final.